Edozein ikastetxerentzat geroz eta garrantzitsuagoa bihurtzen ari da marka indartsu bat edukitzea eta bere baloreekiko koherentea izatea, gainerakoengandik bereizi eta marka bera posizionatzeko. Edozein komunikazio ekintzak oinarrian markagintza eduki behar duela ulertuta eta azken urteetako ibilbide honetan ikusita hezkuntzaren sektorean zentzu horretan badagoela hutsune bat, Mondragon Unibertsitateak eta AZK Komunikazio Agentziak elkarlanean hau da marka jardunaldiak antolatu ditugu. Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko asmoa bada transferentzia zerbitzu integrala eskaintzea. Ez bakarrik irakasle izango direnentzat jakintza hori transmititzea, baita ere honezkero profesioan jarduten dabiltzanei ere zerbitzua eskaintzea. Horregatik antolatu dugu jardunaldi hau komunikazioaz arduratzen diren ikastetxeko arduradun horientzat. Urriaren 27an 9:00 ordu batetara Mondragon Unibertsitateko Eskoriatzako kanpusean ospatuko da hau da marka jardunaldia.